une honetan inputatuta dauden eta datorren astean epailaren aurrean aurkituko direnak, zerbait egin badute, zintzoki lan egitea besterik ez dela izan, beren bizitzan zehar, eta ez dutela inondik inora ere merezi honelako pagurik, honelako ordain. Beraz, hori azpimarratu nahi dut, eta bide batez gogorarazi nahi dizuet datorren meretzian, larun batez, manifestaldi handi bat egin nahi dugula Bilbon, hain zuzen hau, berau, azpimarratzeko eta deia egiten dizuegu guztioi, erakusteko zuen jarrera eta aldekotasuna euskalgintzaren eta bereziki aste honetan epaiketarekin izango diren inputituen aldean. Nala 7 urte itxi zen egunkaria, eta hori bada herri honen hizkuntza eta kulturaren aurkako nik uste dut erasurek handizenetakoa, handizena ez esatiarren, eta erasoa hor da, nik uste dut badagoela nahi bat herri hau asimilatzeko, egunkaria basan Euskal Herriko egunkari bakarra euskarazkoa, eta nik uste dut asimilatze prozesu horretan beste eraso bat moduan kokatu behar dugula eraso hau. Argi dagoena beintza bada, herri honek badaukala grin bat euskaraz bizitzeko berria sortu zebala eta aurrera jarraitzuko dugula, eta zelan amaitzuko baina ez dakigu. Egunkarekin egin dana izan dola eraso bat, eraso askoren artean. Ez da askena izango, baina guk eutsiko diogula. Osea, ni uste izan da eraso bat, Euskal Herrian aurka, Eusko Nazioan aurka, Euskararen aurka. Euskara izanik noske, haizu, gure estruktura basikoa, zerbait esatetik. Hasiera batean, bidekabekeria hutsa dela, Pentsa, fiskalak prestutasuna agertu zuen bertan bera uzteko, eta erakunde batzuen izenean edo denelakoan 14 urteko kartzel zigorra jokatzen nahi da. Eta hori oso gogorra da, eta horren aurrean egin beharko genituzke hauek bezalako momentu oro, hauek bezalakoak, ez? Nik ere hau aprobetxatu nahi nuke, ea Bilboko manifestazioa abenduaren 19an egingo dena, Donostia baino erraldoia, bere garaian Donostian bertan egin zen ura baino erraldoia izango balitz.